Gaur Trebiñun bizilagunei eragiten dieten desberdintasun baldintzen errepasoa egin dugu. Egoera administratibo erabat anakroniko eta irrazionalak egunerokotasunean sortzen dituen ondorio negatiboak berrikusi ditugu. Ondorio negatiboak oinarrizko eskubideetan, hala nola hezkuntza, osasunean, zainketetan eta abar luze batean. Horregatik gaurkoan Trebiñu eta Argantzungo udalerriak Arabako lurralde historikoan erabat integratu arte lanean jarraitzeko konpromisoa berretsi dugu. Europako Parlamenturako hauteskundetarako kanpaina honetan papeleta berarekin bozkatzeko aukera dugu, hegoaldeko 4 lurraldeetan. Eta 4 lurraldeez ari garenean Trebiñuko barrendegiaz ere ari gara. Europako hauteskundetan Trebiñuk eta Argantzonek aukera dute Hego Euskal Herri osoarekin batera bozkatzeko, eta Araban eta Euskal Herrian integratzeko duten borondatea de facto erakusteko. Nolanahi ere, gure konpromisoa argia da. EH Bildu eta orain Errepublikak hautagaitzak Euskal Herri osoko herritarrak ordezkatu eta defendatu nahi ditu Europan. Euskal Herriko 7 lurraldeak, Trebiñuko barrendegia, barne. Trebiñu eta Argantzungo herritarrek zerbitzu publikoak berdintasunean eskuratzeko duten eskubidearen alde egingo dugu. Gainontzeko Euskal Herritarrekin berdintasunean. Eta Europako erakundeen aurrean barrendegiko herritarren interesak defendatuko ditugu. Etorkizunerako klabeak izango diren gaietan. Esaterako, nekazaritza eta ekonomia politiketan edota erronka klimatikoan.